Bideotutorial honetan, post-it moduko horma edo arbel digital bat sortzen ikasiko dugu. Bertan gure ikasleek modu askotako oharrak, dokumentuak, bideoak, argazkiak, testua, utzi ahal izango dituzte. Gero, arbela gure Moodleko weborri batean txertatuko dugu, ikasleek errexago kudeatzeko lana eta geuk ere eskura izateko. Web aplikazio ezberdinak daude horma hauek sortzeko, baino guk, Wallwisher delakoa ikasiko dugu, oso erreza delako eta aukera mordo bat eskaintzen dituelako. Dena den, alderdi teknikoarekin hasi aurretik, erabilera pedagogikoari buruz hitz egingo dugu. Tresna oso baliagarria da adibidez oharrak ipintzeko, edo ikastaroaren hasieran gure buruak aurkezteko, adibidez, esan diezaiekegu ikaslei argazki bat igo dezatela eta zerbait idazteko, galdera bat bota dezakegu eta erantzuna jasotzeko erabili, gaiarekin lotura duten estekak eta edo bideoak denon artean pilatzeko, adibidez, gai bat lantzen ari bagara esan diezaiekegu topatzeko interneten edo webguneak edo bideoak interesgarriak direnak, eta haiek jar dezakete deno norman eta gero komentatu edo aipatu zergatik hautatu duten bideo bat edo estekaura. Gero, adibidez, testu bat irakurrarazi eta testu irakurri ondoren azpimarratu esaldiren bat edo oharroretan ustea zergatik zer irutu zaien, aipamen txiki bat edo atera esaldirik interesgarriena. Horrelako gauzak ez, feedbacka ere jasotzeko baliagarria izan liteke, ikusten duzu hemen, badauzkezue beste ideia mordo bat, adibidez zerrendak egiteko ere baliagarria izan liteke, brainstormingerako ere oso baliagarria izan liteke, ideia baten inguruan jendeak botatzen dituenak biltzeko, eta bar, eta hortxe auzkezue. Pasagaitezen orain alderdi teknikora, zer egin behar dugu sortzeko? Wallwisher.com webgunera joango gara eta kontua sortuko dugu. Behin barruan gaudenean, Build a Wall edo gehi ikur honi emango diogu, eta gure horma sortuko dugu. Ikusten duzuen bezala, izenburua ipiniko dugu, probarako, badugu deskribapena ezartzeare, eta logo bat aukeratzea daukagu, adibidez, hauxe. Ondoren, ikusten bali maizu hemen, fondoa aukera dezakegu, hauxe ipiniko dut, eta horretaz gain, pribatutasun ezarpenak hautatuko ditugu. Hemen adibidez, denek ikusi ahal izango dute, idatzi ere denek idatzi ahal izango dute, eta guk erabakitzen dugu ia idatzi aurretik edo, iruzkinak ipini aurretik ia guk baimenduko ditugun ala ez. Helbideari dagokionez, hementxe daukagu, ematen digu zein izango den gure helbide iraunkorra, guke ezar dezakegu izen bat, motzago egiteko helbide hori, eta azkenik ezabatu dezakegu. Behin, horman gaudela, klik bikoitza egingo dugu, eta idazten hasiko gara. Ikasleak bere izena jar dezake. Kaixo, zuen irakaslea nauzue. Adibidez. Eta, gero, modu oso errezean, linka dauken edo, elbide URL bat dauken edo zer, jar dezakegu, adibidez, irudi bat, bideo bat, mapa bat, diapositiba aurkezpen bat, dokumentu bat, edo zer, ia edo zer gauza. Badugu aukera igotzeko gure ordenagailutik dokumentu bat, eta azkeneko aukera izango da webkametik argazki bat ateratzeko aukera. Goazen lehenengora, adibidez, nahi badugu bideo bat txertatu, joango gera bideoaren helbidera topatzea, kopiatuko dugu helbide hori, bueltatuko gara, eta estekari emanez, hortxe kopiatu, eta hementxe izango dugu bideoa. Enbeste proba bat egiteko, klik bikoitza, beste ikasle batek adibidez, Andonik idaz dezake bere iruzkina edo, eta erantz dezake, esate baterako, PowerPoint aurkezpen bat slideshare-en igota dagoena helbidea kopiatuko genuke, bueltatu,
Kopiatu eta hementxe daukegu PowerPoint aurkezpena. Zer gehiago egin dezakegu? Klik bikoitza eta adibidez webgune baten helbidea kopiatuko dugu. Bueltatuko gera eta hori ere txerta dezakegu. Nez eta aurre ikuspena ez dena saltzen, hor webgunea izango da. Bakoitzaren gainean klik eginez, ikusiko dugu editatu ahal izango dugula edo ezabatu. Eta klik gainean eginez, bista honetara pasatuko gineke. Hemen daukagu bigarrena, hirugarrena webgunea txertatu duguna, aurkezpena eta bideoa. Itxiko bagenu, lehenoko bueltara itzuliko ginateke. Eta horixe da guztia. Orduan, orain egingo genukena izango da, joaten bagara share aukerara, ikusiko dugu hemen, HTML-a, kopiatuko dugu, gure Moodle-eko ikastarora edo edozein webgunetara joango gara, kasu honetan hemen web orri bat sortuko dugu, Wildishare adibidez, eta kasu honetan kontuz nun txertatzen dugun HTML kodea. Honi eman beharko diogu tabulazioan HTML ipintzen duen enbotoia klikatuz eta behin zabaltzen zaigunen beste bista hori txertatuko dugu kodea. Ikusten dugun bezala ehuneko zabaleran ehuneko ehuna izango du eta nahi balin badugu luzeran gehiago hartzea, ba, eskuz ere alda dezakegu, bestela berdin-berdin uste dezakegu. Hemen ikusiko dugu txertatu da dagoela horma, berriz kargatzen dugunean, eta ikaslek egin beharko luketena besterik gabe da, klik bikoitza eta beraien oharra idatzi. Eta hauxe izan da guztia.